Zue. Zuek entzun alduzue, hau. Zer gertatu da, ba? Telesail bat grabatuko dute gure herrian. Nola? Bai. Ingalaterran arrakasta handia duen telesaila da. Eta denboraldi berriko atalak gure herrian grabatuko dituzte. Eta zergatik aukeratu dute gure herria? Munduko politena delako. Hemen jartzen du grabaketarako mendia eta hondartza behar dituztela. Horregatik aukeratu dute gure herria. Ze telesain mota da? Ea ba, non jartzen duen. Hemen, telesaila erdiaroan gertatzen da. Errege eta erreginen istorioak kontatzen ditu. Tira, ikusi beharko dugu, ba? Bueno. Zer? Zuzendariak esan du Euskal Herriko jendeak telesailean parte hartzeko aukera izango duela. Castinga egingo dute hemen bertan. Bikain, kastina egitera jende asko etorriko da orduan. Hori da, Euskal Herri osoko jendea gerturatuko da. Ostatua beteko zaigu. Eta, ez duzu beste ezer esan behar? Nola? Ostatua beteko da, konforme. Baina hori da dena. Ramon albiste hona da, ze gehiago nahi duzu esatea. Castingan, eskak, telesailean parte hartzeko aukera izango dugu. Itxaron, osaba. Ea ondo ulertu dudan. Kastina egingo duzu? Bai, horixe. Ramon, gure aktorea. Hollywoodeko izarra. Zue barre egin lasai, baina ni telesail horretan aterako naiz. Tira, Ramon, paper bat emango dizutela uste duzu? Oso aktore ona naiz. Nola, ba? Itxaron. Utzi demostrazio bat egiten. Jakina, oraintxe bertan. Ramon naiz, ostatu honetako erregea. Nire ezpata erabiliko dut, nire etxea defendatzeko. Belaunikatu denok nire aurrean. Sekulakoa. Primerakoa bai, goi mailako interpretazioa. Ramon, gogoratu, ostatu honetako jabea, ni naiz. Pilartxo erregina, mundu guztia lanera!